Liburua bi berrikuntza ekarri ditu, alde batetik Arabako euskaren gramatika bat eta hiztegi bat egin dut. Eta gero beste alde batetik hipotesi bat pasatu dut. Hipotesia da mendebaleko euskalkia, mendebaleko dialekto hori orain arte beti Bizkaian sortu dela pentsatu izan dugu, eta handik zabaldu dela Deba ibarrera, eta ematen du dauzkagun datuen arabera hemen Araban eta Gasteizen sortutakoa da, ezta? Hori esateko hiru arrazoi nagusi dauzkat. Alde batetik badia Bizkaiko berrikuntza batzuk, badia Nafarroako mendebalian, Burundan, Altsasu inguru horretan, gero Amezkoan eta Lanan leku egiten euskara galduta dago, baina toponimia bizirik, eta orduan ikusten da, toponimian ikusten da badaudela mendebaleko gauzak, ezta? Eta Bizkaitik ara joatia pentsa ezina da, Bizkaiak ez du leku horiekin hartu banik eduki. Eta aldiz, esaten badugu euskalkiaren ardatza Araban dagoela, askozaz errazago egiten da sinistea berrikuntza biek ara joan diala. Bago bigarren arrazoi bat, eta da alderatu ezkero Bizkaiko izkribu zaharrak eta Arabakoak eta Deba ibarrekoak, hemengoak, Arabakoak berritzaileagoak agertzen dira. Eta jakina, esango bagenu euskalkia Bizkaian sortu zela, etzen horrela izango. Bizkaikoak izango ziren modernoagoak, euskara modernoagoa zeukatenak, eta hemengoek euskara arkaikoagoa. Eta guztiz alderantziz gertatzen da. Hemengoak diala hizkuntza modernoagoa daukatenak, eta Bizkaikoak arkaistagoak Arabaren aldean. Eta gero badago beste hirugarren arrazoi bat, Gasteizen alde datorrena, eta da antzina Gasteizela Mendebal osoko hirigune nagusia, ezta? Gaur egun, jakina, gaur egun Arabako herria txikia dira, haundiak Bizkaikoa dira, Bilbo da haundia, eta Barakaldo eta Getxo eta hoiek, baina hoien haunditasuna oraintsukoa da, ezta? Eta badago hor datu bat oso kontuan eduki behar dana, eta da bazegoen apezpiku bat Iruñan, eta gero jarri zen beste bat, eta jarri zen Gasteizen, etzen jarri Bizkaian edo jarri zen Gasteizen. Horrek esan nahi du Gasteiz importantea zala, eta Gasteizko apezpikuaren mende onzian Araba, Bizkaia eta Deba ibarra. Eta ziurrenera garai horretan, hizkuntzaren aldetik importantea izango zen, behar bada garai horretan Arabako ezaugarriak zabalduko zian Bizkaira eta Deba ibarra.